aurten egindako inkesten arabera, Hernaneko biztanleen 167ak ulertzen du euskaraz, baina 130ak besterik ez du erabiltzen. Zer egin dezakegu herritarrok egoera hori hobetzeko? Ongi etorri euskararen jedia izateko tutorialera. Tenda batera joan eta lehen hitza zein hizkuntzatan egin ezakizunean, piztu pilotua eta egin lehen hitza euskaraz. Legatza fresko alda? Bai, noski. Eman kilotar da. Erabili euskara, euskara erabili. Banakizue bada. Piztu pilotua eta erabili euskara.